Bertan, Zazpikatu gaztetxeak hirugarren urteurrena ospatu du. Ekitaldiz beteriko egitaraua antolatu dute. 3 urte luzez tinko defendatu dute gaztetxea. Ibilbidea ez da erraza izan, oztopo askori aurre egin diote. Solokoetxeko eskaileretan kokatuta dagoen gaztetxeko kideak. Bai, egia da, bueno, 3 urte denbora luzea da, eta egia esan gauza askorako denbora ematen du. Eta, bueno, guk ere denetarik aukitu dugu momentu onak, txarrak ere bai, hor ikusten da, 4 desalojo auki ditugu, baina, bueno, 5 izan dira berriro, lokala okupatu ditugun aldiak. Orduan, bueno, hor ikusten da ere, argi daukagula hemen, proiektu bat dagoela aurrera eramateko eta ez dugula hain errez utziko. Auki ditugu, momentu honen artean, egin ditugu 11 kalejira, bazkariak, hitzaldiak, denetarik egon da, eta azkenean igual gehien gelditzen dena, bai, 4 desalojo, badirudi norbait, urduri jarri dela, baina bueno, guk hemen jarraituko dugu, eta azkenean hori, auzoari hemen eskaini ahal dioguna ematen. Bizitzeko etxea. Etxerako bizi. Etxea, leizea. Ametsak egi bihurtu nahi dituzte eta alde zaharrean bizitzeko era desberdin bat posiblea dela uste dute. Gaztetxea! Gure etxea! Ez bakarrik espazioa, ez? Nolabait, gaztetxea gure ustez ez da bakarrik hemengo espazio fisikoa, baizik eta kalean garatu behar den ere nolabaiteko pentsakera bat, ez? Uste dugu sistemak egun ez dituela gazteak, aintzat hartzen eta horren adierazle garbiena da gaztetxeak, ez? Eta horregatik, ez bakarrik espazio fisikoa, baizik eta kalea. Orduan nabarmentzeko hori, lana ez dela bakarrik hemen garatzen, leku guztietan. Hasiera batetik, argi izan genuen, garrantzitsua zela auzokoekin, kontaktua eta haiekiko harremana. Orduan, hasiera batetik ja hasi ginen, batez ere hemen inguruan, dauden, auzokoekin erlazioa mantentzen. Hasi ginen haiekin hizketan eta jarri genituen halako baldintza batzuk, ordutegiekin, zarataren arabera, eta bueno, hasieran, gure arazotxoak izan genituen, baina bueno, azken aldi honetan, hori izan zen hasieran, orain ja nahiko gauzak, ondo doaz, ez daukagu arazorik, harreman ona daukagu auzokoekin, gainera guri ere guk haiei faboreak egiten dizkiegu haiek guri egiten dizkigute, dena azkenean, gaztetxea ez da Alde Zaharreko Gazte Asanbladaarena edo ez da gurea, ez, auzokoena ere bada batez ere, eta bueno, hori ere argi utzi nahi dugu. Ja, urteurren azkenean data bat bakarrik da, eta bai, zuk esan duzun bezala hori, ez? Pues, igual kaleratu nahi dugu pixka bat gehiago, pues hori, egiten ditugu hainbat gauza, ez? Kontzertuak, hitzaldiak, orain bertan izango da bideo emanaldi bat, itsasoaren alaba, eta gero antzerki bat. Espero dugu behintzat. Bai, espero dut izatea bestela. Euskal Herrian betidanik izan da gaztetxe eta gazte asanbladen mugimendua. Eurek ere Bilboko beste gazte asanbladekin harremana badute. Duela 6 urte sortu zenetik, Alde Zaharreko Gazte Asanblada, badago kontaktua Bilboko beste gaztetxeekin, batez ere, orain, badago orain, Bilbon dauden gaztetxeen arteko sare bat, ez, BUM izenekoa, Bilboko okupazio mugimendua, eta horre koordinatzen da gutxi gora behera, Bilbon dauden gaztetxe ezberdinak, Santutxukoa, dago Kukutza mitikoa, orain, Olabeagan desalojoaren ostean, ez dago ezer, baina bueno, eman denbora apurtxu bat. Eta bai, badago hor halako koordinazio bat Bilboko gaztetxeekin eta hortik ja bai, baita Euskal Herriko gaztetxeekin eta gazte asanbladekin, bai. Gaztetxea ez da gazteen sinonimoa. Zazpikatu adibide argia da. Bai, eta nire ustez Alde Zaharreko gaztetxea horren adierazle garbiena da. Osea, hemen gazte 14 urteetatik eta txikiagotik hasta esan bota nahi dituzun urtea, porque hemen egongo dira fijo. Osea, ordu guztietan, ez? Bai bideoan, bai jaian, nola ez? Eta bai, pues hori, pues, txalapartan edo bertso ikastaroetan edo dena delakoa. Urteurrena jai giroan ospatu badute ere, urte osoan zehar ekitaldi ugari egiten dituzte. Bai, tailerrak egiten ditugu. Momentuan daude bertso eskola eta txalaparta tailerrak eta nahiko ondo dijoaz. Txalapartari asko ateratzen ari dira eta bertsolariak ere bai. Eta gero hori, hilabetean bitan egiten ditugu kontzertuak. Eta, bueno, pues hori, antzerkiak proposatzen bai dizkigute, hitzaldiak, bideoemanaldiak, afariak, bazkariak, jolasak. Zazpikatu gaztetxea Bilboko zazpi kaletan kokatzen da. Zazpi lagun baino gehiago osatzen dute asanblada. Zenbaki magikoa al da? Bai, berezia da, ez? Zuk esan duzun bezala Euskal Herrian berezitasun bat du zazpi zenbakiak, baina, bueno, azkenean, ez dakit, zenbaki bat da. Bai, hartzen dugu hola, ez dakit, igual motibatzeko bezala, baina bai, espero dugu zazpi baino gehiago eta 77 eta 100 baino gehiago lortzea. Bertso eskola egonik, bertsotan bukatu nahi izan dugu gure bisita. Onartu behar dut, ni ez nagoela bertso eskolan, nahi bai, baina badago ateratzen ari da nahiko bertso eskola potentea eta igual hurrengo urteurrenerako botako dizuegu bertso bat.